Bueno, gaurko albisteri buruz hitz egin nahi dugu. EH Bilduk aipatu nahi du eta aztertu nahi du gaur gertatutakoa. Nola Mario Fernandez eta Mikel Cabieces inputatzeko erabakia hartua izan den eta iruditzen zaigu oso albiste garrantzitsua dela, baita kezkagarria ere, ba agerian uzten duelako gauzak zelarriak diren, egindakoa, gertatutakoa zelarria izan den. Eta alde horretatik pentsatzen dugu momentu honetan ezin dela ukatu ikerketa batzordearen premia. Pentsatzen dugu ikerketa batzordea ezinbestekoa dela. Gainera, azpimarratu nahi dugu, hau guztia gertatu den bitartean, gaur bertan ere jakin izan dugula, EAEko kutxen legea ere urratu izan dela, Kutxabankek eta Cabiecesek urratu egin zutela EAEko kutxen legea, soldata hori ematea erabaki zutenean, kontuan hartuta, Mikel Cabieces BBBK-ko administrazio kontseiluko kidea zela. Hori guztia kontuan hartuta, argi eta garbi dagoena da galdera pila bat erantzuteke dagoela. Ez dakigu benetan zenolako tamaina, zenolako sakontasun daukan kontu honek, auzi honek. Eta jende guztiaren burutik bezala, gure burutik galdera pila bat dago. Zenbat Cabieces dagoen gaur egun Kutxabanken, nork erabaki duen halakoak egitea eta zeren arabera erabaki diren gauza hoe guztiak, ez? Eta argi eta garbi daukagu erantzunkizun zehatzak egongo direla, erantzunkizun pertsonalak, baina gure ustez erantzunkizun politikoak ere badaude. Alderdi politiko zehatz batzuenak, EAJ, PSE eta Alderdi Popularrena. Entzun dugu egun hauetan ohiko jarduera izan dela urtetan halako gauzak gertatzea. Ohiko jarduera. Oso larri iruditzen zaigu. Oso larri iruditzen zaigu hiru alderdi horiek, EAJ-ak, PSE-ek eta Alderdi Popularrak eraiki dutelako Kutxabanken baitan eremu ilun bat. Eta herritarrok, euskal herritarrok ez dakigu zer gertatu den zehatz-mehatz eremu ilun hortan. Eta gure kezka noski oso handia da eta kezka horren oinarria judiziala izango da eta espero dugu inoiz jakitea zer gertatu den edo ze ondorio egongo diren, baina bestalde batetik ere kezka politikoa dago eta kontua da gure ustez Kutxabanken hori gertatu baldin bada seguruenez euskal politikaren beste arlo batzuetan ere antzekoak gertatu direla. Halako eremu ilun gehiago egon badaudela euskal politikagintzaren baitan. Eta ikerketa batzordea proposatu dugu, ikerketa batzordea nahi dugu halako erantzunkizun guztiak argitzeko, baina gaur berriro ere aldarrikatu nahi dugu Kutxabankek behar duen, bere gainean behar duen kontrol publiko eta soziala. Azkenean, kontrol publiko eta soziala nahi ez dutenek jarraitu nahi dutelako eremu ilun hortan. Beraz, bada garaia, argi pixka bat sartzeko Kutxabanken, argia sartu behar da kontrol publiko eta sozialaren bidez, hori da aldarrikatu nahi duguna, eta jarduera hori bera, EH Bilduk eraman nahi du euskal politikagintzaren gainontzeko arlo guztitara. Jakin nahi dugu zer gertatu den eta jarduera horiek benetan ohikoak izan ote diren eta zergatik eta zeintzuk egon diren hoien atzean. Jakin nahi dugu herritarrek jakiteko eskubidea daukate eta hori ezin da bakarrik epaitegien esku utzi. Eskatzen dugu beraz euskal instituzioetatik ere ardurak hartzea. Horregatik exigitzen dugu ikerketa batzordea martxan jartzea eta ezein alderdik uko ez egitea ikerketa batzordeari.